Wikipedian idazteko kontuan izan behar da bere estilo gida. Horrek, nola idatzi, antolatu eta eman beharreko formatua azaltzen ditu. Gogoan izan behar da artikulu guztietan estilo entziklopedikoa jarraituko dela. Balorazio pertsonalik eta adjektibaziorik ez da onartuko. Ekintza edo gertaera zehatzak bakarrik landuko dira, beti modu neutralean. Beraz, egon daitezkeen ikuspuntu desberdinak adieraziko dira. Sarrera atal batekin hasi behar du, modu independiente batean irakurtzea posible dena. Artikuluaren izena lehenengo lerroan aipatu behar da, eta letra lodiz idatzita egon behar du. Lehenengo paragrafoak landuko den gaia zehaztu behar du modu argi batean. Baita bere arlo tematiko orokorra eta kokapen geografikoa ere. Sarrerak ondorengo atal guztiei bide ematen die. Horiek lantzen den gaiari buruzko gertaera edo datu esanguratsuak kontatu behar dituzte. Pertsonei buruzkoetan hauek izan daitezke. Eremu geografiko bati buruzkoetan. Gertaera historiko bati buruzkoetan. Aurkikuntza zientifiko bati buruzkoetan. Garrantzitsuena Wikipedian egoteko akademikoki esanguratsua den informazioa dela islatzea da. Irudia testuaren eskuinaldean geldituko da. Kalitate ona izan behar du, eta aurretik Wikimedia Commonsera igota egon behar du. Modu automatikoan agertuko da artikuluak hiru atal edo gehiago dituenean. Behin artikuluaren garapena amaitutakoan, ikus gainera atalak interesgarriak izan daitezken beste Wikipediako artikulu batzuk ematen dizkio irakurleari. Atal hau zenbakitu gabeko zerrenda normal baten bidez antolatutako loturek osatzen dute. Oraindik sortu gabeko artikuluetara loturak egitea saihestu behar da. Atal honetan, testua osatzea ahalbideratu duen informazio bibliografiko guztia egongo da. Gogoratu, idazten den informazio guztiak erreferentziatuta egon behar duela. Gogoratu, kategoriak ipintzeaz. Artikulua Wikipedian dauden milaka artikuluen artean galdu ez dadin. Kategoria asko daude, bilatu dezakezu ea badagoen artikuluaren antzeko bat, edo bestela berri bat gehitu. Orain, estilo gida ezagutzen duzunez, editatzen has zaitezke.